Osakidetzak behar du gobernantza eredu berri bat. Gobernantza berri bat, profesionalekin batera jarri behar da berriro zutik Osakidetza. Izan ere, profesional horiek dakite Osakidetzan zerk funtzionatzen zuen, zerk utzi dion funtzionatzeari eta zergaitik. Eta beraz, konponbideak egon badaude eta badago jendea ondo dakiena konponbideak nola jarri martzan. Osakidetzak behar du personal politika berri bat. Osakidetzatik profesional askok egin baitute iesi. Medikuak falta dira, baina Osakidetza dokan arazorik handiena da Osakidetzako medikuek alde egin dutela Osakidetzatik bestelako etorkizun profesional baten bila, Osakidetzan lan baldintza oinarrizkoak eman ez direlako. Osakidetzak behar du lehen arreta indartzea, eta Osakidetzak behar du baita ere osasuna eta osasun publikoa ulertzeko adiera berri bat. Osasun mentala jasoko duena edo barnebilduko duena politika sanitarioan eta osasungintzaren ikuspegi bat soziosanitarioa. Gaur osasunaren munduko eguna den egun hontan, uste dut egun aproposa dela aldarrikatzeko, Osakidetzak behar duela regenerazio bat eta Osakidetzak behar duela berriro zutik jarri. Eta herri honek daukan ambizio nazionala erakutsi behar dela datozen urteetan Osakidetza berriro zutik jartzeko aleginan. Eta ezkerreko independentismoak konpromiso osoa daukala horretarako. Eta guk bai hitza ematen dugu eta konpromiso hartzen dugu. Ez ditugu promesak egingo, konpromiso bat hartuko dugu datozen urteetan Osakidetza berriro zutik jartzea izango dela gure lan politikoaren oinarria eta lehentasuna. Hori da gure konpromisoa. Osakidetzak behar du erreakzio bat, desfibriladore bat behar dugu Osakidetzak erreakzio bat izan dezan. Behar dugu politika berri bat, behar dugu horretarako herri itun bat. Osakidetza berriro martxan jartzeko, berriro zuti jartzeko behar dugu bai estatu itun bat. Baina horretarako lehenik eta behin egin behar da diagnostiko zuzen bat. Osakidetzan gertatzen denaren diagnostiko zuzen bat. Eta horretarako ezinbestekoa da ardura politikoak asumitzea. Ardura politikoak asumituz soilik baita posible diagnostiko zuzena egitea eta ondorioz behar diren konponbideak martxan jartzea.